espalmatizada. Nik ez dut uste deliberatuki inor egin duenik. Ba, bideratzeko prozesua du da nik abe, ba, esate baterako deliberatuki Grezia egiten ari da, etot, frontera batetik sartzen zaituenak beste frontera nipitzen dituela. Ja, baina hori ez da, nolabait esateko, bere gaiztakeria bat, hori bere ahalmenen zerbait da. Bueno, en praktika, honek Europar Batasunean egin duena da, bueno, ba, egoera limite bat sortu du, baina egoera limite bat oso mundu egitean, zeren eta zifra bat zuten dut badoz dago. Gehien hartu dituena Alemania da, baina gaineako herrialdeetan, osea, refugiatu asko ez dira hartu. Eta azkeneko gote honetatik, hori, ba, izo zuen bat, edo, besterik ez dira hartu, baina horren gainean sortu da debate bat, eta debate horrek sortu du baita ere Europar Batasunaren etorkizunaren debatea. Eta benetan batasunaren izaeraren debatea. Zeren eta krisiaren beste zeratakoak da duda egabe baletzea. Habe, Europar Batasuna existitzen da. Egabe, noski, existitzen da entitate administratibo eta burokratikoa bezala. Baina, normaltik espero du Europar Batasuna egun batean batasun politiko bat izatea, eman dire poso guztia kontrakoak dira. Eta kontra ematen ari dira. Eta kasu honetan ere, garbi dago, hasiera batean eman ziren pauso batzuk, dela Bertelek bere lidergoa zeratuz eman zituenak, baina gero hori dena ba, lehortu egin dute eta ezer izan geratzen ari da etengabe. Eta horrelako prozesuak beste alor guztietan ere ematen dira. Alemania badauka lidergo bat, bera esparru horbilea, hainbat herrialdek jakasi txuki jarretzen dute Alemaniak izaten dutena bai ekonomian eta baita ere gainerako politiketan, baina horrek ez dauka aurrera ateratzeko adinako indarri. Hori ere ez temen ima dugu Brexitarena eta zera, kal, hala, Europar Batasunaren etorkizunaz, nik usten dut, horre hau monografiko bat egiteko litzatik edo, eta ikosko dugu, baina nik guztiz ezkorra naiz. Bueno, galdera egiteko dugu, beta eta eskubi dugu. Ba, mi eta, bueno, ba, aprobetsatu, galderaren bat, hori nahi bat dima duzue, orain, gero egizango dut hartetxoen bate baterako, baina, bueno, horiek esan bai zuke, galderatxoak, baldu nahi duzue, mikari egiteko, orain aprobetsatzeko. Mikroa da, hori, bai. Bai, egunon. Bueno, eskerrik asko, eta hau zapilo badea, hoxe. Hola, ordu bete sartzekoa. Ni bakarrik ba, galdera bat egun hauetan ba, bueno, ez dakit zeo zer kontatu dezakezu ematen aitia bueno, ez dakit nola ditu hartzaizkien negoziazioak edo elkarrizketak edo ba, Siriaren gatazkaren inguruan ondo, ba, nola hori da gaurko hola, notizia edo, zeo zen espero leke, aste beteko suetena edo oso egitenari dian negozez horieta. Espero behar da, baina ez hobez ez espero izatea. Esan egitek, abe, gerra bete-betean dago. Gerra inoiz baino gartxuago dago, eta inoiz baino gerra bide gehiagorekin egiten ari da. Eta, deskubitzek esaten du honelakoetan,
fronte militarraren estabilizazio bat ematen ez den bitartean, bake negoziaketak itxura bat izaten direla, fronte nagusian militarra zeratzeko, tapatzeko edo goxatzeko. Nire iruipena da, ondorengo hilabeteetan, gerra honek, krescendo bat egokiko dula, belikoki, ikusiko negula Alepoko, ikusi nahi izudan zapait, Alepoko batalla. Kontuz, Alepoko batalla izan daiteke gizateria modernoak ezagutuen gauzarik gogorrenetako bat. Egizu kontu, inoiz ez dala 2 milioi biztanleko hiri bat, nolaitz esateko kalez kale hartu behar izan. Eta horretxegatik, seguraski, asaden, eta bueno, asaden gainetik, eta ben, aholkulari irantarren estrategia militarrak izango dela sekio ekoaren. Hau da, hiria esituko dute, eta gose, eta batez ere edarriz, errandiatzen saiatuko dira. Bestela, kalizkaleko burka oso kostosoa delako, eta beraientzat gaineraz faktore humanoa, da, errekurso humanoak eskasak direlako. Egin berdako tugune honetan, Asaden gobernua benetan trope dagokienez, ari dela jokatzen, ez horren besteraino, bere erkide siriar alagoiekin, unitate militarretan horiek dauzka, baizik eta asko milizia, Libanoko Hezbolako miliziekin, eta Iraketik etorri diren Kataib Hezbola eta Harakat Hezbolaren miliziekin. Ne iruipena da, gerra inoiz, baina gogorrako zelatuko dala. Hor ikusi beharko da, gero besteek, Saudi Arabiak, Bahrain, Kuwait eta horrek, eskuartze militar zuzena egiteko ausardia izaten dute, nik duda egiten dut. Besteak beste ez daukatelako, tresneria militar oso altsua daukate, baina esperientzia oso gutxi daukate. Eta hor galtzeko asko edukiko lukete. Baina Genebako guzti hori izango da nolabait divertigintu bat edo divertigarri bat benetakoa gerra zeratzeko. Errusia denekin sartu da. Hori ere kontu egin behar da, ez da bakarik interventzio bat. Ez, Errusia ari da Siriako gerra erabiltzen erakustaldi bat bezala. Eta erakustaldi horretan sartu ditu bere armategiko tresnarik berdiena nola bete esateko. Azken kalbestetako atza, Suhoi eta Maosteseak ere baumen dabiltzala. Horain arte estreinatu gabe zegoen egazkin mota bat. Eselareunak ere eraman ditu, hori ere, bueno, Rusiarrak batekian goreneko tresna da, beraz, pakea behizte egiteko interes gutxi dago, jendearen nahi zanezik, baina jendearen iritziak oso gustatzen dugu. Kolokatu duzu ekonomiaren zentroa Pazifikoan,